Kaixo, Mariano. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Mariano. Jarri lasai, Mariano. Mariano, zu ataungo hartzaina zaitugu? Bai. Zenbat ardi dituzu, eta ze arrazatakoak? 600 bat ardi ditut eta latxa arrazako ardiak ditut. Eta bizitza osoan hartzain, Mariano? Bai, familitia atorrena, jaiokeratik nik uste lehenengo hotxa entzun genduena igual ardiaren horreia izango zela, seguro aski. Mariano, zuk ere gogoan dituzu Xabik kontatu duen bezala artileari balioa ematen zitzaion garaiak? Noski, bai. Ni garai haietan, umea nintzen, gaztetxoa izate iritsi gabe, baina bai, horrek esan duen bezala oso zuzen esan ditu guztiak, bai. Eta gaur egun, desgraziz, hori ondakin bihurtu da, eta noski, sektorearentzat arazo. Eta ondakin izatera pasatze hori, gauza preziatu izatetik ondakin izatera, hori zer dela eta egin du salto hori artileak, Mariano? Lehen garai batean gehiengo bat hori eramaten zen koltsoiak eta egiteko, eta gero aurrerapena, kako txartean esango dugu, aurrerapen horren ondorioz utzi egin zen, baina hor badago mako artean jarri bareko atal bat, ez? Esango dut, 2014-2016 buelta hortan, eta ausartuko nitzak esatea 2013 eta 2012 ere, Errusia, guk kooperatibatik behintzat, Errusia bialtzen genuen ardilea, eta lehen esan dituzuen prezio horiek ez ziren lortzen, baina gastuak kubritzeko haine, bai. Eta gero 2016 justu izan zen, guztiz merkatua itxi zena, ez dakigu arrazoiak, itxi egintzen, eta arrezkero ondakin da ardi latxaren hilea. Itze ingo dugu pixka bat ardi latxaren hileari buruz ere nolakoa da edo ze ezaugarri ditu? Bai, batzuek esaten dute ardi latxa datorla latza hilearen jatorritik eta agian arrazoi izango dute. Ardi latxaren hilea da zakarragoa, gestionatzen zailagoa, makinak egun daudenak, orain arte daudenak gutxi daude, bai. Eta horiekin gestionatzeko ere arazoak zeren katiatu egiten da eta ez lantzea zailagoa da. Baditu bere onurak, gelatina dela, nitrogenoare badu eta hori lurrarentzat aberastasune da. Baina, Zuek ardi mordoska handia dukazue etxean, Mariano, zuek zer egiten duzu artilearekin? Momentu honetan eramaten dugu konposta egitera. Baina, lehen esan dan bezala, horrek gastu badauke. Volumen handi edo, volumen horre kostua dauke garraiatzeko, eta gero baita konposta egiteko garaiene baita kostu edo. Eta hartzaiei, ondorioz, dena kostu eda. Bai mozteko garaiakoa, eta bai hori behar dan lekuta eramateko, zeren ardilea noski ondakine da, baina ez dago edonon botatzeik, eta gutxiagik ere. Kostuari buruz ari zara, badakigu kostua zenbateko izan daiteken? Galera zenbateko izan daiteken? Zehatz-mehatz ezin dut esan. Adibidez, ardi bat moztea, euro eta erdi, normalen bataz beste kostatzen da, eta gero garraioa dela, eta gero egun baino gehiago behar dute hori dana zehatzeko, kopurua zehatz-mehatz ez dizut, esango ez dakidalako. Pentsatzen dugu gainera gastu hori, gastu horrek bera ez duela egingo, gastu horrek urtez urte gora egingo du, ezta? Bai. Horre eranskin bat jarri badago baita ere, administrazioak laguntzatxo bat ematen dola. Baina ala eta ere gastuet desentekoa da hartzaiaren zat. Mariano, esan dugu Esnelatxa kooperatibako lehendakaria zarazu. Artilari balioa emateko hainbat proiektu garatu dituzue. Esate baterako zein? Esate baterako, baditugu lehen ondo esan dezun bezala lantzen hasi ginen hainbat proiektu, eta, ez da, oikoa da edo ez, baina gure lehen proiektua naiz garatu, etzan gu nahi gendun etekine atera. Orduan, asera batean egin gehinu zen sokak, soka batzu restibilea fuertea nahi genduen lortu, baina etzen horrela izan. Izan zen, restibilea izan zen 5 kilo haino, eta orduan sokoiek erabili ziren tomate lotzeko, eta hola, eta kontu izan behar da, biodegradek eta lehen esan dudan bezala, lurrarentzat ongarri gisa ere, onak zirela. Proiektu hori baino aurreago joan nahi genduen eta beste 2 apustu egin genituen. 2 apustu horietan izan zen bat lora ontziak egitea, osea, zu lora bat erosten dezunen, erosten dezu tiestota guzti eta tiestota guzti sartu ezagezu lurrean eta aprobetxatzen da. Eta bertan utzi tiestoa. Noski, eta onuragarri da lurrarentzat. Eta bestea izan zen alfombrak negutegietako, belar txarrai eta eusteko, tapatzeko eta ez ateratzeko. Eta horrek
ez daukazu kendu harrik, eta lehen esan bezala, ongarri bezala segitzen du zeren, bitartean lehen plastikoa erabiltzen zen, da plastikoa kendu behar da, eta bat eta beste. Bueno, orain ikusi dugun 3 adibide horietan plastikoaren ordezko izan daiteke, ezta? Bai, eske justu, plastiko izena ez du, baina plastikoan funtzioa egiten du, eta biodegradablea da, eta onura lurrarentzat. Eta, Mariano, gainera, sari bat jaso zenuten lorontziarekin, ez da? Lorontzi biodegradagarriarekin. Bai, lorontziarekin eta justuki alfombra edo esaten duen horrekin. Estatu mailan, ministerizati planase berak sari eman zigun, Espainiko kooperatibaen zean bultzadarekin, hori lortu genuen, eta errekonozimentu bat. Guretzat baliagarri hori da. Gure sektorean, innovazio mailan lan egiteko gai izan garela. Hartzaile orain arte irudikatu dena makilarekin ardia zaintzen, gure sektorearen jabe izatea iritsi garela, eta apustu bat egiten ari garela sektore hori artikulatzeko. Eta horren rekonozimentue bai guk baloratzen degula. Ikusi ditugun proiektu horiek bakarrik ez, moda ere, bai, ez da? Bai, diseinatzaile batzekin harremanetan jarri ginen, eta bai, lortu genuen, jertxe bat, parakak, eta bai, batzuk egitea. Eta baita ere esan beharra dago, hoi martxan dagola. Kuestioa da, behar dela enpresa bat, edo kapital bat, gauza hauek danak garatzen joateko. Merkatuan jartzeko alegia, gauza hauek denak. Eta egun baita ere gare beste proiektu batean, instituto batekin, instituto bateko Don Bosco izena, esan beharra daukat, Don Bosco izenarekin, gu laguntzaile, kasu honetan, zelulosa bitartez papel batzuk egiteko, baita ere biodegradableak eta kompostableak. Proiektu ezberdinak, diseinatzailearen izena Maria Klet, okerrez palima gaude, dena esan da gera dadin, eta lortu da merkaturatzea, zerbait merkaturatzea? Momentu honetan ez, atal hori daukagu, behar dugu kapitala jarriko batek, eta hortan saiatuko dena. Bai, egiari zor, Maria Klet bere kabuz hasita dago gai honetan, pauso batzuk ematen, baina hori ere poliki-poliki merkatuan sartzea kosta egiten da. Artilearen eta sektorearen etorkizunari buruz, zen mezu zabaldu nahiko zenuke? Artilearen eta nik uste sektorearen orokorrean dela soluzio magikorik ez dago, baina bai denok bat egiten baldin badugu proiektu baten aintzindari jartzen baldin badira elkartuta, apustu horri eusten baldin badugu bai ekarpenak egingo diogu sektoreari eta nolabait aterabide batzuk jarriko diogu sektoreak gaur egun dituen hainbat eta hainbat arazoi. Eta nik mezu hori helaraziko nioke sektoreko agente guztiei, deno batea lankidetza bat egiten baldin badugu lortuko degula.